Dena den, saio puntuagarriari ekin aurretik, 8 bertsolarien agurrak entzungo ditugu. Altxa 8ak eta hurbildu lehena, Maialen Lujanbio Zugasti. Entzun ditzagun bertsolarien agurrak, lan puntuagarriari ekin aurretik, entzun dezagun txapeldun handiaren lana, Maialen Lujanbioren agurra. Orain lau urte beken izan zen, eta iaz gaur den fetxan, Jose Agirreren azken arnasa gure bihotzetan zetzan. Zuk aurrekoei eta guk zuri, jasoa hau oinordetzan. Andoni eredu takate begi, lehena gaurkotu genezan. Elizondoion markina maule, euskaraz entzunta esan, ai udazken hau herri oso baten, zirriborroa otezan. Azken eder bat jartzera gatoz, aurrera jarraitu dezan. Larairarairarairara, aurrera jarraitu dezan. Andoni, Jose Agirre, jende asko gogoan Maialenek bere agurrean, Maialen Lujanbio. Aitor Mendiluze González. Txapel handiaren defentsan esaten ari nintzen, final aldietako beste klasiko bat. Aitor Mendiluze, entzun dezagun bere hasierako agurra. Eskerrik asko bertso zalea, horren beste aurrikuspen, hautsi dituzu, hausten dituzu, ta segiko dezu hausten. Borondatezko lana ere hor da, norantza bat erakusten. Atzo gauean dena prestatzen, aulkiak jarrita uzten, zeintxukun jarri dituzten, zeintxukun jarri dituzten. Beraz eroso eseri eta saiatu aulkiei eusten, ea tarteka bertsoren batek zutiarazten zaituzten, ea tarteka bertsoren batek zutiarazten zaituzten. Bai jauna, Aitor Mendiluze hurrenkeraren arabera bigarren bertsolaria final honetan kantuan ariko dena. Sustrai Kolina akordarrementeria. Sustrai Kolina, segidan inoiz baino sendoago, gogotsuago, eta gauza hundiren bat egiteko gogoz ikusten dugun bertsolaria. Lau urteotan den aldatu da, salbu Madri eta Paris, Edimburgotik Barcelonara, haize sorginduak dabiltz. Bide gurutze batean gaude, ardurata
kezka handiz, piztu poztu ta puztu nahiean, niak guzeta guak niz. Bide gurutze hortara heldu naiz, erortzean berriz jaikiz. Bizarra egin berritan nola, josita nago ebakiz. Baina aurrera egin nahi nuke, neure bidea eraikiz. Erabakiak pauso bihurtuz, ta pausoak erabakiz. Hortxe, begiradadekin entzulen txaloari utziz, sustrai Kolina Erne honekin, oso indartsu ikusi dugulako, orain artengo Amets Arzallus Antia. txapelketan. Amets Arzallus, urrenkeraren arabera laugarren bertsolaria lanean ikusiko duguna, entzun dezagun bere hasierako agurra. Nik egiarik ez dut amesten, ametsak ditut egitzat, txoko bat eman zidan munduak, eta izen bat bizitzak. Ene bihotzak zazpi probintzi, lurrori du gure hitzak, eta gure hitz kantatu honek hause diola deritzat. Eskubidea badaukagula, amets egiteko behintzat, amets egiteko behintzat. Amets Arzallus, endaiarra dotore hasierako agurrean txalo hauek berarentzat. Igor Elortza Aranoa. Eta segidan, Saroi Jauregik deitu aurretik ere mikrofonora bidean. Igor Elortza. Egun on denoi ona datorta, bihotzak ala diosta, hemen sartzea etzaigu eta etzaizue gutxi kosta. Nolaztu preso bertso zaleak, gaixo daudenak ta langabeak, dabiltzanak osta. Hemen gatoz gu ta tximeletak, gu eta zaldien trosta, txapel haundia dago jokoan, nork gaindituko du koska. Berdin gabea da atretzoa, bizi dezagun orain bertsoa, tabendu honen 15, horrexetara gatozta. Igor Elortza, bere doinu kutxunetako batean, hasierako agurraren garrantzia ere bai da, hori ere bada. Aitor Sarriegi Galparsoro. Aholtzaren gainean
intentzioak erakusteko baldin bada ere. Aitor Sarriegi, Beasaindarra, urrenkeraren arabera, urrengoa. Egunon berriz ere bek, lau urtean behingo motor, zaudeten ta ez zaudeten, bertso zalen babes gotor, txampon airean izan da, Aitor unai Aitor, besarkada bat hemendik, nola ez erantzun jator, baina orain hemen gaude, eta datorrena betor, naizta berdinketa batek, ipini nauen nonbait hor, berdintzea kostako den saioa egitera nator. Berdintzea kostako den saioa egitera nator. Unai Agirre gogoan Aitor Sarriegik, baina gaurko esperantzak ezkutatu gabe. Beasaindarra. Beñat Gaztelumendi Arandia. Eta txalo hauek, lehen da biziko aldiz, txapelketa nagusi bateko finalean ikusiko dugun Beñat Gaztelumendirentzat. Lehen da biziko nahiko nuke gaur, ez daudenekin gogora, ta berezikin ere animo, danak nabalkarnerora. Sagardotegi zokoetatik, mendie galetan gora, iritsi gera Barakaldoko, hormigoipeko fokora, gubietaran gatoz ordea, jolasera ta jokora. Hau bakarrik balitz moda, elijoake inora, bilabonatik oiona eta mauletik Barakaldora, mapa gabeko herri zarrau, hitzetan marraztuko da. Haupa Beñat Igeldo zurekin, hori gaur beken Beñat Gaztelumendiren aldeko pankartetako askotariko bat. Unai Iturriaga Zugazartaza. Eta 8 osatzeko, Unai Iturriaga Durangarra, entzun dezagun bere hasierako agurra. Egunon bertso zalea, iritsi garela jada, txapelketan azkenera, ni azken txapelketara, mauletik Karrantzaraino, Bermiotik Tuterara, Txeiene Arapajoe, Lakota herriak gara, sentitzen naiz zaldieroa, Little Big Hornen gisara, sortaldetik ikusi dut, nola urratu den gaba, hau da azken guda dantza, maskarada kabalkada, datorrena datorrela, hiltzeko egun ederra da. Unai Iturriaga, Cowboys, mozortuta. Bai, los Sioux, mozortuta, bai, edo zertarako prest.